Gaurko hitzaldian aritu gara batez ere martxan den trantsizio geopolitikoa zizketan. Trantsizio geopolitikoa nagusiki da munduko ordenaren eskala handiko berregiturak eta prozesu bat. Ari gara ordena batetik beste ordena batera trantsizioan. Eta hori abiarazten dute edo determinatzen dute bi faktore nagusik. Bata, potentzia hegemonikoaren krisia, hau da, Ameriketako Estatu Batuen hegemonia krisia, eta bestea, krisiko soziala eta honen ondorioak. Eta horri orain, batu zaio faktore koiuntural berri bat, eta da, gainbeheran den potentzia nagusiaren gidaritzan, dagoela Trump bezalako eskuin mutur azelerazionista bat. Trump sakonean hori bera baita. Estatu Batuen gainberari Estatu Batuek topatu dioten erantzu koiuntural bat. Eta horrek egiten du are eta arriskutsuagoa bizi dugun testuingurua, ikusten ari garelako zein den Trumpen erantzuna. Trumpen erantzuna da, beraien hegemonia desegitaren aldeko autu bat egin du, eta ari da itzultzen imperialismo gogor, gordin eta brutalista batera. Iruditzen zait, beharrezkoa dela kontziente izatea edo kontzientzia hartzea ari garela bizitzen momentu historiko erabakigarri bat. Erabakigarria da, daudelako trantsizio geopolitika horretan, gatazka geopolitikoak jarri direlako lehen lerroan, hori ari direlako elkarlotzen krisi ekosozialarekin eta honen ondorioekin, eta elkarlotzen ari diren edo korapilatzen ari diren krisi horiei sistemak bilatu dien erantzuna bera delako. Gerra da soluzio. Tardoan beharrezkoa dela horretaz kontzientzia hartzea eta saiatzearena erantzuten momentuak eskatzen duen konpromisoarekin eta eraldaketarako nahiarekin. Hemen nazioarteko harremanetan gerra dinamika denean nagusi, herrialdeen barne politika ere kutsatzen da gerra logika batekin. Horri hitz zaio gerra erregimena edo aplikatzen dela herrialdeen barnera begira ere bai. Eta gerra erregimenak esan nahi du, gai guztiak pentsatzen, kudeatzen eta diseinatzen direla gerra mentalitate batekin. Hau da, politika publikoak, energia iturrietara sarbidea, garraio bideak, teknologia berriak, gai guzti horiek gerra mentalitate batekin diseinatzen dira. Eta beraz, dauka izaera totalizatzailea eta implikatzen du herritar oro, baita gu ere. Baina, gerra erregimen horrek ere badauzka, herrialdeen barne politikan badauzka eraginak, besteak beste, aplikatzen direla herrialdeen barne mailan lagun etxai eskemak, eta ondorioz, sistemaren etxai bilakatzen diren horiek galtzen dituztela beraien eskubide politiko eta zibilak. Eta gaur egun, gerra erregimen testuinguru horretan ere, guk arrisku horretan edo bizi gara. Baina iruditzen zait garrantzitsua, kontziente izan da, edozein unetan eskalatu daitezkeen gatazkak eta eszenatoki belikoak daudela martxan, gazteriak hartu behar duela konpromisoa, gerra dinamika oro elikatzen duen sintomarik txikiena ere deuseztatzea. Hau da, eta hori agian kontraintuitiboa izan daiteke, gurea bezalako esker tradiziotik datorren kultura politiko batentzat, Eskerrak beti pentsatu duelako bakea gerrarik ez egotea baino gehiago dela. Ez dela, egiturazko biolentzia elikatzen duen struktura horiek desegitea. Baina egun gerraren arriskoa indara berehalakoa, eta honen ondorioak hain dira ez dramatikoak eta onargaitzak, biakatu beharko genukela lehentasun, gerra dinamika horiek elikatzen dituzten sintomarik txikienak ere desegitea. Eta hor,
nork bere arduren eta gaitasunen arabera pentsatu beharko lukeela, eta hor sartzen ditugu alderdi politikoak, sindikatuak, gizarte zibila, norbanakoak, baina baita ere gazte mugimenduak, pentsatzera zer egin dezaketen zentzu horretan. Garrantzitsua da bi elementu berreskuratzea. Batetik, altxatu behar da bakearen bandera, eta bestetik berreskuratu behar da elkartasun internazionalistaren printzipioa. Bakearen bandera altxatu behar da, baita ere programa politiko bezala. Gerra erregimena jarritzen da bizitzaren desvalorizazio etengabe batean, eta horren kontra, defendatu behar da programa politiko bat bakea eta bizitza babestearen bueltan antolatzen dena. Gaur egun, eskubide sozialak, eskubide zibil eta politikoak, trantsizio ekologikoa eta desmilitarizazioa elkarren eskutik etorriko direlako edo ez direlako posible izango. Eta bestetik esan bezala, berreskuratu behar da elkartasun internazionalista. Eta horretarako beharrezkoa dira bi elementu edo bi gako. Bata, behar da alboratu geopolitikak ematen duen nazioarteko harremanak aztertzeko begirada hotz eta pragmatikoa, eta berreskuratu behar da elkartasun internazionalistak eskatzen duen herri eta klase zapalduen aldeko konpromiso moral eta politiko bat, konpromiso horretan berretsi behar gara. Eta bestetik, berreskuratu behar da Euskal Askapen mugimenduak beti argi izan duen printzipio bat, eta guk, gure txikitasunetik, eta kontuan izan da Euskaldunok daukagun eskala arazoa, munduaren arazoak oso handiak direlako eta gu oso txikiak, guk elkartasun internazionalista garatzeko daukagun eraginkorrena dela, gure askapen prozesu propioa bururaino eramatea. Hori dela munduari gure txikitasunetik egin ahal diogun ekarpenik handiena. Bai.